euritze fresketxoagoa da. Paisaia, udazkenean zuhaitzen hostoek hainbat kolore eskaintzen digute. Marroia, laranja, gorrixka, horia, eguraldia, haizetsua, euritsua eta freskoagoa da. Hauek dira zuhaitz hosto iraunkorrak hostoak udazkenean galtzen dituztela. Adibidez, sagarrondoa, madariondoa, kastainondoa, ulitxa, intxaurrondoak eta abar. Beste zuhaitz batzuk berriz ez dituzten hostoa galtzen eta berdez mantentzen dira. Adibidez, zizegia eta pilua. Fruituak, behin urteteko fruitu lehorra zuko ez dutenak eta mamitxua zukoa dute. Udazkeneko fruitu lehorrak hauek dira intxaurrak, urak, kastainak, almendrak eta abar. Udazkeneko fruitu mamitxuak hauek dira sagarra, malaria, mahatsa, pikua, asustak, zaranak eta garai honetan perretxikuak ikus dezakezu, onddoak, orringoak. Animaliak, urtaro honetan animaliak batzuek beraien ohitura aldatzen dituzte. Hegazti batzuk leku epeletara joaten dira. Beste batzuek fruitua jasotzen dituzte negua beraien gordelekuetan igarotzeko. Hartxak adibidez inbernatzen dute, beraz negu osoa lotan ematen dute. Janzkera garai honetan gure janzkera aldatzen da. Katarroa ez harrapatzeko jantzi behar dugu. Jertzea, berokia, zira, brota, praka luzeak eta abar. Guri udazkenean